Kaixo, Txoriene, kaixo, Zigoriturrieta. Berdin. Gaur internazionalak atoz. Zeba? Oiazkoakin milanesa bat eingo. Bai. Hori, napolitana erara. Eta patatak proventzalak eingo ditu. Ai, ama. Beraz? Galdu naiz. Italian geratu naiz. Ja, Frantziako tarte horretan galdu naiz. Bai, eskenean, ekarri ditugu lan errasta pare bat, oiazkoa milanesa erara, hori berez, kokoleta edo da Milanen, Bai. Eta erun zabienian Argentinara, hor milanesa izena emosotzin, zen Milanetik zatorren. Gero hori, napolitana erara, eta patata proventzalak, azkenean izango da, belarusaintxuak erabiliko ditugulako, eta proventzaldianan asko gustatzen direlako, da han hasten direlako. Orduan, horregatxik, hasiko gara, martxan. Venga, kontau lehenengo zelan ingoz. Osondo. Oieskua irinetik, arrautzatik eta ogibirrendutik pasako eta frijitsu ingo. Gero tomate saltza, oreganoa, piper beltza, berakatz hautsa, gatza eta oliba olioekin nahasiko. Labeko erretilu baten jarriko oiaskua eta gainean tomate saltza, urdai azpikua eta gazta apur bat, 5 minutu erreko 180 gradutara, eta bitxartian kasoratxo baten oliba olioa jarriko berakatzatal batzukin, 5 edo 6, patatak makiltxotan ebakiko ditugu eta bertan frikituko ditugu. Gordekou eta proventzala itxeko berakatzale bat txikituko belarusaintxuekin nahasi eta oliba olioakin saltza ingo. Patatak berriz frikitzu ingo ditugu eta saltza horrekin lagundu. Araiz eta patatak batera zerbitzatuko ditugu eta barrura. Limoia beba ekarri dut, igual saltza proventzalan gainen emongotzatolan. Zer? Segunda. Julen, bai, arazo bat. Karo, gidoian jarri dozu urdaiazpiko egozia, eta hor jorkan inguruan deitzein behar dut, eta urdaiazpiko ekarri du. Ja, oza, ni jarraitu ingo dut, ez? Urdaiazpiko egoziarenakin. Jorkana botatzen dut, eta esaten dut beste bariedade badala, ez? Esaten dau baietz. Baietz. Bale, bikain, venga, Julen, gerarte. Beti errezetak aldatzen. Ez, errezeta holan zan. Bate batek igual ulertuko zauen, nik urdaiazpikoa jarri nauen. Nik errezetan irakurri dut urdaiazpiko egozia jartzen zauela. Ez. Nola esetz? Urdaiazpikoa zan. Hartu papela. Errezeta. Ez, errezeta. Hemen ez da tramparik. Urdaiazpiko egozia. Detalle... simple bat, baina, bai, a ver, kontua da... Gero joan nintzen... Alesek esaten dago, urdaiazpikoa, hau hobeto, eta aukera dago, egia da, aukera dagoela horrela egiteko ere, baina, gaur, betxu, nik, eta badagai bat, betxu, ez dakit, beratzi urtea amazkigu, hemen urdaiazpiko, York urdaiazpikoa, zenbat aldiz York moduan esateko, ezin dala Yorka esan gainera, Hori da gauzat, gaizki, York ezin dugu esan. Urdaiazpikoa da, urdaiazpiko egozia esan behar da. Yorkekoa da, Yorken bertan, eskualde hartan, Yorkeko irian egindakoa, eiteko teknika ezberdina da, jatorriko izendapena. Bertakoa dauka, hori gazuretan sartzen dute aurrena, gero espezia batzukin, eta gero egozten dute, horrelako, nola da, lurrunakin egozitakoa, eta oso preziatua da. Gu gaur hemen jaten duen, gaur egun, gure inguruan jaten duguna, gaina normalien ikusiko duzu, urdaiazpiko egozia jartzen duela, ze ez da Yorkekoa ezin du jarri, ez baldin bada handik ekarritakoa, ero hango teknikakin egina, hemengoa dauzka almidoia botatzen zaizkio, azukrea botatzen zaizkio, gero, gatza besteari botatzen zaio, patata fekula botatzen zaio, eta orduan, ezberdina da, egia da, hemen badaude, urdaiazpiko egozian, kalidad ezberdinikoa daudela, hor egia da, horren jutea extra kalitatezkoetara, hori zuen arakina ero galdetu, eta paketean erosten baduzue, behiratu irakurri pixkat, ze hor badaude batzuk, eguneko oso gutxi daukatela urdaiazpikoa, berez dala txerriaren hanka, hortik atatzen da, eta izaten dara asko almidoiak eta olakoak. Hor estrara joaten mazarete, gutxienez, eguneko 80 izan behar du urdaiazpikoa, eta bestia, baina Yorka, eta egia da, nik beti apuntatzen dudanean, erosketak egiten noanean, segure etxian urdaiazpiko egozia sekula ezin da falta, York, jotarekin idazten dut. Gaina York idazten du, Hork. Baina, Hork ez da. Baina gure etxian da, Hork. Horrenik, beti York jotarekin idazten dut, eta hola da, baina berez da urdaiazpiko egozia, eta horrekin, ematen zidan gaur egia da, baneukan gogoa, etxe gehienetan ikusten dut urdaiazpiko egozia etxe askotan
egoten dala, umea dauzkagunok, ogitartekoen artean, seguruenik astean behin ero gutxienez jartzen den zerbait bada, eta beste hainbat eta hainbat errezetetan badao, eta, bueno, berez hemen, deitu beharko zitzaion, besteri hori, urdaiazpiko egozia, besterik ez. Eta, hau da banatzeko, urdaiazpikoa izango zen ondutakoa, olako, serran, no? Ero jabugoak, ero olako urdaiazpiko onduak, eta bestea egozia izan behar da. Baina, York, berez, teorian ezin zaio deitu. Hori argituta, poste naiz, urdaiazpikoakin eitea, ze benetan goxua egongo dela, ziur gure milanesa ala napolitana. Hori da. Orduan, berez, milanesia, bakarri da, aragisa, pasata, irinetik, arrautzetik, eta ogi birrindutik. Kasu honetan, oi askoen egingo, baina berez milanesa tradizionala, bai, txalakin izeten da. Beraz, gaurkoan, hori, beraz, zuk igual, bueno, zuramak betidanik injotzu milanesia eta zuk jakin barik. Ze, milanesia hau da. Bai, hori da. Eta gero dago, napolitana da, bueno, Patri izan du da, ez? Italian kotoleta deitzen diete, eta Argentinara imigrantea juntzienean, imigrante argentinarrak handitzen zieten kotoleta la milanesa. Eta orduan, han bakarrik milanesa moduan, esan zuten, laburtu egin behar da, eta milanesa moduan ezagutzen zen. Eta gero gaur Patrik ekarri digun berzioa, hau Buenos Airesen asmatu zen, hau zen Jose Napoliren asmakuntza bat. Jose Napoliri, Patrik gaur egiten ari zaiona, deskuidatu zen, eta pixka bat gehiegi txigortu omen zitzaion. Erren jakon. Alegia, erren zitzaion. Eta, otu zitzaion, hau nola ala tapatu behar dut, hau ez dut botako, eta egin zuena, gero Patrik ingoen bertzioa, hartu tomatea eta tomate saltza eta mozzarella gaztarekin, laberatu egin zuen, zerbitzatu egin zuen, horren besteko arrakasta izan zuen, hortik aurrera, milanesa, la napolitana, eta ez da Napoli iriatik, baizik, eta Jose Napoliren omenez izan dako. Nik hori enak isenta, esan dutut internazionalak atozera, pentsatzen hauen... Bueno, Argentinaren jo junga da, Patri. Bueno, egisa da. Josek, auskalo, zehau izan zen, 1950 urtean eroa asmatu zanean. Eta ziur, Joseen aitona monak edo birraitonak edo italiarrak izango zera. Hori bai, eta Josek auskalo italiarrez bazekien, ero ez. Seguro esango zuela, txe, hau da gure gaurko milanesa, ze honatara zaigu, baina hortik aurrera ez dakigu gehiago, baina historia horrela behia da, politia da, eta zukaldean, zenbat eta zenbat errezeta daude horrelako utzetatik ero asmatu direnak edo atara direnak, ez? Guk hemen aipatu duen behin baino gehiagotan nola da, tatin tarta, ez? Tatin tarta esaten da hor, hartu zagarrak erre, ostorea jarri, eta gero buelta, eta esan zuen, hau da errezeok. Eta horrela, hainbat eta hainbat errezeta daude, akaz batetik, ero nahi gabe, sortutakoak. Eta ala pasa jakon behitxu, Jose Napoliri, hola geratu jakon, beltza geratu jakon. Horrela geratu bizitzen. Lekudan, ez baina holan lekudan etatik. Eta orduan esan zabe, asmatu inbikot, zeo zen. Hori ez taltzekota. Egia da, asmatu zuela, eta kombinazio hau edo zerekin. Patrik esan duena, normalean txalakin, ero behian xerrakin egiten den zerbait bada, baina aukera daukazue, holako napolitana bat egiteko, badauzkazue, indio hilarrakin egitea, txerrikiarekin egitea, baita vegetalak ere badaude, atzo, ez? Aztelen veganoak geneukan hortan, egin alde itxuzue, ero tofua, ero zeitana, ero zeatik ez, berenjena batzuk, ero napolitana hartu, eta berdina, Patrik egiten ari gana, da, irinetik, arrautzatik, eta ero, ogi birrindutik pasa, eta berdina, eta berenjenak aipatu eta gaur Patrik ingo duen errezeta berenjenakin oso goxua dauka. Nik, etxean egin da daukat, eta gaina egin da gero lan, Sanjako antzekoak gero lan batuta, baina gero tomatearekin, gaztarekin eta... Parmillano da, igual ez? Goxua. Gogoratu, oi askoetako sinatzen dugunean, olan, frikitzen dugunean, honek bi egosketa eramango ditzu, hau da, lelena, frikitzen gabizena, eta gero laban joango da. Beraz, nik gomendatzen dut zuet, aragisak edo, oi asko xerrak izatean, nahiko potolotxuak, potolotxuak ez da, baina, testuri eta ukitzia ze, saltzeitxuste batzuk, hau, mosketa extra fina, eta izaten die, horri batekoek isa. Orduan, hori, hemendik pasata, frigitzen bozu, gero tomatez bete da labera, geratuko batzu,
Bai, oso lehorra eta hori testuraldetik ez oso atsegina. Beraz, nik komendatzen dut betxu. Honek zelako bai, zuen harakinai eskatu jozue pixka lodixago mozteko. Hartu eta harakinai izan bitu. Behar dut errezeta baiteko eta lodi moztu, beldur gabe. Zekero, egin ingo da, hor lasai egon, bai, ez eike Bueno, hori esan da, pixka Yorkera jongo naiz, York era onda, York benetako originala, 1860 urtean, Robert Burrow da, B-U-R-R-O-V bikoitza, nola izango da? Burrow. Bueno, harakinak berak asmatu zuen, eta esan, harakina zan, York hirigunean, eta berak ite zuen hori, gazuretan, txerriaren iztarra sartu, espezia bere espeziekin, ondutakoa, eta gero egosi iten zuen, egosi uretan egozten zuen. Horren besteko ospea izan zuen, toki askotan hasi zirela eskatzen urdaiazpikoa Yorkeko erara. Eta Yorkeko erara, baina esan dakoa, gaur egun, ez dakit ziurrenik internetetik lortzea izango dela, ero zuen harakinei galdetu eskero. Lehen hau basauen urdaiazpiko egozia, baina horrek emozotzan horan ospia, ez? Bai, Yorkeko erara hori badokaz oso leuna geratzen da, eta da era berezi hortan prestatua. Eta nahi dut esan, ziurrenik gaur egun hemen Euskal Herrian lortzea izango dela originala, ez dakit handik ekarritakoa, erresuma batuitek ekarritako York urdaiazpikoa lortzea izango dela. Eta nik egia esan, hau jakinda, haukago gugua. Egun baten sartu gara nahi saltzeatzen, gero bitu, txorine bukatutakoan sartuko naiz, eta, lehenko txemari dituko diot, harakinei Alberdiri, eta ea berak zer diostan, ze berak olako delikatesenak, ero gauza bereziak gustatzen zaio izatea bere harategian, eta bestela interneten seguru aurkituko dudala jartzen baduzue benetako York urdaiazpikoa erosi, eta web horri demate hongo da. Gustoko jaten oran probatzea. Ezberdintasuna jakiteko hori da, ez? Gero, esateko, ez? Hemen txorienen esan da, bat probatzen duzu eta bestea, eta ezberdintasunak, zaporean, testuran, seguruenik osasuntxuagoa, hori badakit badaela, beste hori, zezaten duguna, gaur egun, hortik urdaiazpiko egosi moduan, prezioak asko esaten du, baina merke aurkitzen duzuena, euro batetik bera, euro eta gutxian, horretan seguru, almidoiak, azukreak, irinak eta horrelakoak barra izango dituela. Pila bat, hori joeten zara urdaiazpiko egosizak erostera supermerkatura, eta osagaiak izaten die, euneko 70 gora zehoza aurkitzea izaten da mirari bat, ez? Batzutan, beraz, horrekin kontu handixa ibili bida, hemen txegabiz gure oiaskua ataraten, gure oiasko milanesak. Hemen txe, azkenengo zatixa, honei buelta, eta asko pasatzen da bai, Yorkeko honik urdaiazpiko egoz izan nahi dut probau, desberdintxasuna jakiteko, ze gure urdaiazpiko honekin onduakin bebai pasatzen da. Da nik estatu batuetako bezero pila bat aukitze ditut enpresan eta turretan, eta horreik karo, esaten da, urdaiazpikoa hau, ondutakoa probau dozu? Bai, probau izan dut. Karo, probatzen dabe, ara heltzen dana. Enbasatutakoa, kalitateak, badauzo nauak eta txarrauak, baina, karo, erabate hotzazu, Bilboko taberna batera. Urdaiazpikoa bertan mosten dotzie, urdaiazpiko bat iberikoa ona, urtzen dana zure hauan, eta esaten dabe, ez. Hau ez dut probau inoiz. Orduan, igual, Yorkekuakin bebai, niri hori Frantzian gertatu ziteren, landetan lanean ibili nintzenean, han, iriste zen, fama handia zeukan Baionako urdaiazpikoak, eta Baionako urdaiazpikoa egia da, ona dago. Baina beraien zako zen, hau da gorengua, eta nire izan denean. Bale, hau ona dago, baina zuek probatu zuen horrelako urdaiazpiko iberiko on bat, ondo ordainduta on bat. Baina hau oso ona da, ez dizutela esaten hau oso ona da, baina ezke uraia da bikaina. Orduan, segun zer probatu duzun, egia da, ezin duzula esan, eta, behin biak daztatu dituzunean, eta nizten, ze nik ezautunen, aurrena, urdaiazpiko salamankokoa, erolako iberikoak ezautu nituen, da, ero egia da, Baionakoa, eta hainbat aldiz probatu, eta aurrena beste ezautunen, da, ero Baionakoa. Eta esaten nuen, ostra, dago, batetik bestera, aukeran,
nik maite dut Baiona, Urdaiazpikoa oso ona, baina Salamankakoa Ordara Salamanka aldera jomunez. Bueno, hementxe, tomate saltzai gehitxuko zau oreganoa, eta berakatza holan hautxian. Berakatza lehorra, aukitzen bozu bai, holan freskua satixetan, ondo. Eta holan emongo zau, gure tomatiai, zapore geixau. Hau. Kanpora, eta labeko erretillo baten jarriko ja. Izango bazan moduan, pizza bat. Vale. Hori holako erretillutan. Kristalesko molde bat hartu biot. Eta hementxe bertan jarrikot. Hola, noiaskua. Bai. Eta pizza bat, lehen ezagutzutena, pizza bat izango basan moruan. Geruzaka. Hau da, hau. Eta mozzarella, kasu hondan, osorik erabiliko zu, ez? Bai. Atal. Bitxu molde haundixau abian hauen hementxe. Haundixau badaukuz, Ero bi... Hone bestela hogitarteko hartin, be. Patri, ikien da Tetris hartu, eta moztu, eta holan iruki bat hor sartzen dana, ze. Ez. Hola ningo. Eta hori. Estali eta ero gazta gainean. Gazta eta Urdaiazpikoa edo Urdaiazpikoa eta gazta. Ordena, bueno. Normalian itzen da Urdaiazpikoa eta gero azkenengoa gazta, Vale. Inik egia esan, napolitana era ez dut inoiz, Nik milanesak eta beti askotan izan ditugu, hor azkenian... Baina milanesa ditu barik, ez? Milanesa, bai ez milanesa dituta. Bai, holan, ogibirrindoti pasauta milanesa, baina beti xerrakin izan du. Baina, adibidez, milanesan eta eskalopian arteko desberdin jasuna zein ja? Guk milanesa ditzen genien. Bai? Bai. Nik beti da nik da, seguruz da, eskalope bat. Baina, etxean nik ez dut ine izan olakotik. Gure etxean baketik ogibirrindoti izan pasauta. Arrautzatik ez? Ez, arrautzatik ez. Ogibirrindotik, gaina gure etxean zan, albar daute. Zeran gure zuen, albar daute. Claro, albar daute esan dana. Zan, arrautzatik, irinetik eta arrautzatik pasauta, albar dauta zan, eta ogibirrindotik pasauta bebai, albar daute zan. Orduan, claro, normalian, arraina bazan, genekien, albar daute zala, arrautzatik, eta irinetik eta arrautzatik pasauta. Eta aragia bazan, albar daute, Solomo, Solomo albar daute. Hori izan, Solomoa, ponpon, eroserra, ogi birrinutik pasauta, bakarrik. Gure etxian, gure amak eta txikitan prestatzen zigutena. Esan izaten, irina, arrautza eta... Gure etxian egia esan, bueno, bai, azte bukaratan daulan pixka bereziero, baina oso ezin dut esan holan sukaldaritza, goimaiako sukaldaritza egiten zanik, eta... Bueno, tradizionala betikoa. Bai, baina simple aldera botataz, esaten da, ez jendiak, hor, sukaldari askori esaten, nik nire amaunan jarraitu bere resetak eta nola eta ez da izan, sukaldari handia zan, gure amak eta ondo kozinatzen zuen, baina ezin dugu hortik esatera kristo sukaldaria zela ez. Aikia bai saiatzen zaulan pixkate berezia hoite zen, baina ama zan oso betikoa. Baina zera sukaldari hona izatea, behitu nire amamak, ez dakit, jakingo hau itxen, hogei errezta oso ondo. Eta horrek egin ditzu, baina urtietan ondo egin ditxunez, niretak oso sukaldari hona da. Gozo, ez dut, a ber, gure amana, zan oso simplia. Oso simplia, baina nahi dut esan, bueno, Segundo sartu izan dan. Bueno, bai, gozeakin beti botatzen, gu etxigan beti gozeakin egoten ginenez, eta txarra ez. Hori da, nahi dut esan, eta oso basikoa, guk etxian jan izan dugu beti ganik. Dilista babarrunak eta holan, makarroiak eta holan indienian beti esan dagoa. Gure etxian esan jaten, tomate, arrautza goziakin da hori ez? Tomatearekin bakarrik. Txorixoa eta hori nire izeban eta etxean gehiago zan, txorixoa eta arrautza gozia eta hori, beti zila berdinak, txorixoa eta arrautza gozia eta tomatea. Eta gero, bueno, eltzekariak, arraina eta jarri jan izan dugunean, normalian arrautzetik eta irinetik pasauta, arraina normalian. Oiaskuan egaltxoa frigituta asko jan ditugu. Bai, nik hori ez. Bai, horiek frigituta, ezer gabe. Eta gero, Solomoa eta normalean, beti irinetik, ogibirrindutik pasatuta. Hori normalean izaten da gainera, bakoitza jaten dau, zure etxean zeineko zeinatzen dau, amak edo aitzak. Ama igustatzen dakona, edo aitxa igustatzen dakona, kasu honetan, hori dako zeinatzen dala. Baina nire etxean bebai, berdina, niri gustatzen zaidana. Hori, baina nik adibidez, ez dut muskuiuak adibidez, ez dituz sekula jan nire etxean. Hori, gabonetan bai, oran tigre eran, baina segatxik nire amai ez jakolako gustatzen. Orduan, nire etxean inoiz ez die jarri. Eta horrekin gauza askoken. Orduan, hementxe, oiaskoa, tomatia, urdaiazpikoa, eta gazta, labera. 5 minutu,
grilian, temperatura altuan, eta horrekin, nahiko bitxartian joango gara, patatak itxan. Oso ondo. Bueno, kontua da, gure inguruan, hor iten dana, mediterranear dietara gure inguruan asko jatena, eta hor zer dago, bakizue, barazkiak asko, arrai urdinabe desente jaten dugu, gero, haragia zerbait, eta olioaren, olioak bai, baina, hau da, jatorri vegetaleko olioak, ez, normalean. Bai, ekilore olioa, bai, oliba olioa. Orduan, bakizue, mediterranear inguruko herrialde guztietako gastronomiero, dala UNESCO duela 2013-tik UNESCOk egin zuen gizadiaren ondare kultural inmateriala bezala zigilua dauka, eta hor gutartean sartzen gaituzte, eta tamalez ematen du, esaten da, lehengun esaten gaino, kakaoa desartu ingo da. Esaten da, horrela jarraitzen badu, mediterranear dieta ere pixkanaka desagertzen. Desagertzen, mundua globalizatzen ari da, Patri, eta gaur egun jenteak, gazteak, esan dezagun, orokorrean nire inguruan asko ikusten dudana, jaki prozesatuak eta horrelakoak gero eta gehiago jaten dira, eta hamburguesak eta holakoa nik eno esaten txarra dienik, eta holakoa, baina gero eta gehiago etortzen ari dira. Noixian behin jatekoak, ez? Noixian behin jatekoak. Noixian behin jatekoak gero eta gehiagotan sartzen ari gara. Ja. Gero eta gehiagotan ari gara sartzen. Eta jendeari, atzo esaten izu da, sukaldeak gero eta txikiagoa dira, segatik, jenteak gero eta gutxoko sinatzen duela. Eta jende askori, esango du, etxea erosterako garaian, esan du, nik, zetako behar dut, ez da izenlako sukaldeat, azkenean bakarrik oskailua behar dut, mikroin labe bat, eta gutxi gehiago kozinatuko dudan erako etxean. Orduan, nahiago dute igual agian egongela eta ez dakit, logelak handiagoak izatea. Denbora gehiago pasatzen dozun lekuan. Eta sukaldea izatea txikiagoa, eta orduan, ez dakit, azkenean nik hor pizkat katastrofista banaiz, eta... Ez da negatibo izan behar. Ez da izan behar, baina horrantzakoa zen sentsazio ero badaukat, ez? Eta, gero eta gehiago entzuten da jendeak, etxean gero eta gutxiago kozinatzen duen, eta nahi du pentsatu, espero dut, hemengo etorkizun batean, gure hirietan herrietan, harakinak eta gero eta gehiago kozinatuko dute, arrandegiek igual pausu hori emango dute, zarategitako moduan, eta hasiko dira janari arraiarekin, arrai jatorriko arraina, plater prestatuak izaten beraien arrandegietan, gero eta leku gehiago ongo direna gau janari prestatua saltzen dutenak, eta nik espero du gutxienez, hoiek saltzen duten, saltzen dituzten jakiak kalitatezkoak izatea, eta horren famatu den dieta mediterraneoaren ingurukoak izatea jaki horiek, ez? Eta hementxe bitartean txorin proposatuko ditugu errezeta osasuntxuak eta goxuak, zuek animatzeko etxean kozinatzen dut bai. Horan, truko on bat, behitxunik patatak frikitze ditu danean, gustatzen jale lehengo, 6-5 olan berakatzatal jartzia, eta lan olixuak, betxinaka gutxinaka xurgatzen dau, hori, berakatzen saporia, eta emototza ikutuko oso berezi bat, gero patatei ez da. Hori hemen behin baino behietan esan du, inoz aipatu dut nik, zure bikotea zema maite zaituen jakiteko patata frijitu batzuk nola iten dituen jakitea nahikoa da. Patata frijitua nahi dituzunean. Baina maitasunak izauko, zer ikusi dauka horrek? Zure lanzana gaur patata frijitu batzuk jango nituzke. Sartaia hartzen du horrelako patata izostuak, paketekoak, frijitzen dizkizu pixat, eta pun. Ez aiztu gehiegi maite. Hartzen baitu, eta patata batzuk zuritu, eta ekilore oliotan frijitzen baitu, hobeto goaz. Hartu, eta oliba olioa, baratxuri atal batzuekin, eta lehenengo suabe olioa pixkat, eta gero azkenean olako berotu bat ematen badio, eta kurruzkari usten baitu, eta esan, pertsona horrekin geratu zaitez, bizi guztirako, ze asko maite zaitu, bintzak gutxinez patata frijituak oso goxua prestatuko izkizu. Hori. Eta hori, garrantzitsua, ez dakit badan, bizitzantan, gauza garrantzitsua badaude noski. Baina patata frijitsua, bada puntu bat, zure bikotearen alde, ez? Eta ez baditu horrela prestatzen, erresa da, zuk erakutzi. Hemen garatzi, besteak bikoteak ez. Lego eta behin maite zaitu zein ingo ditu bera patatak. Orduan, ez baditu zuzuk egiten, ez kejatu.
Hemen errexea da, saban esei da, lasai, eta nahi patata fregituak holan ezeizki gustatzen. Aha, hau zein behar dozon. Atze perdia eta ein zuk. Listo? Hori zaten da behitu nik. Ez dakit, nik suerta hondixa daukat, ze nire zenarrai dana gustatzen jako, eta dana, ez dakit, ondo sartzen jako. Osea, ez dakit, gozada bada, ze edozein gauza itxen dozu, eta dana pentsetan jako, ona dauela. Baina badauz beste batzu diela, pur bat, Ni bikotea... Ikizmikizak edo, ni prestatzen, osea, mundu osoak prestatzen doztana, niri, eta hemen txorinen bak, niri dana pentsatagat ona dauela. Ni bikotea aurkitu nuen jentea esan zira, zu zeko ziren, galdetzen hortik, sultana jaten duzu, sultana gustatzea zu, sultana gustatzea. Horan, galdetzen jo zinen da. Eta... Ze zure bikotea dana gustatzen gako edo? Patri, haunek pipi egin du, urtuta dago, baina utzingo dugu bertan bere beroarekin. Ze ez da, holan kolore pixka hartuko da bagian, da hori urtu du, ez? Perfecto. Ondo da. Ba, nik egia da, Maialenekin alde hortatik eta bueno, eta zorionez, gure semekin eta baita, ba, ez, Maialenek jartzen diezuna oso sabel atzegin, esan berdin zaio ze jartzen dian, dena gustuko duela, ez? Eta, bueno, badago, beti, ia mundu guztiak nik uste dut daukagula, zerbait ez horren gustukoa, orduan, bueno, ezagutzen gara, eta etxe batean elkar bizitza hori pixka bada, ez? Bueno, bakizu zure bikotearen gustua zeintzu diren, eta basuri pila gustatzen bazaizu, ez dakit, jatea maspasak, baina zure bikoteari ez, ba esatazu, bueno, ba maspasak jango ditu ni bakarri nagoenean. Ez? Bueno, baina ez duzu egingo errezeta bat maspasakin. Astian behin, zezango zu, ostra, honek azkenean tensio ekarriko du bikotea. Ordan, bueno, ba hori, elkar bizitza hori bada, ez? Piskat holan danok sokatik alde piskat eman, eta horrela ikia, ordan, moldatzen gara. Bai, hementxe, patatakin jarraitzuko, eta jarraitzuko gero, saltza proventzala itxen, ez? Azkenean, proventzala, esan dut zueten bezala lehen, han proventzan eta azten dien belaru santxuak. Nik kasunetan nahasi ditut, tomilloa, hausea, eskaia, erromeroa, naztu ditute bai albaka lehorrak, albaka lehorrak ez dago asko balixo, baina, bueno. Ni patatak inoiz ditut, lehen egia da, jatetxetan da guarnizio moduan, segun ze jatetxetan, gehiegi esan, erotzen da izaten genituen, biru guarnizio, bigarren plater guztientzako. Denentzako. Hau da, arraia da izaten bazan, normalean izaten ziren tomateak, txiki pixkatolan, erditik moztu, eta horre bai iten genituen proventzalera, tomateak erditik moztu, labeko erretillo batean jarri, eta egiten genuen nasketa hau proventzal belarrekin, ero askotan bakarrik baratxuria eta perresilla txiki da, ogi birrinduarekin, eta ero gainetik bota eta labean, hori klasiko handi bazan. Patata fregituak ero patata purea, haragi guztientzako, eta gero saltzaren bat horrela izaten genuen, baina bestela, segun ze jatetxetan... Zein klasikoak, ez? Guarnizio gehienak, beti berdina. Orduan, goizean iristen zinenean, baki zer imazen, bueno, patata fregituak beti behar ziren, jatetxe batean patata fregituak beti egon behar ziren, gero tomatetxoak, labean erretakoak bebai, eta gero azkenean zan, eina izaten genituen, da atara eta ondoan, eta arraiakin asko patata gozia baita. Patatak iten genituen torneatu dezaten dana, holan arrautza forma ematen genion, tak, ero asenario batzuk, kolore pixka emateko, hoiek egozi iten genituen, eta gero oliotan bi buelta holan holako salteatu bat ematen genion, gorritu bat, eta hori jartzen genuen, tomatea iskina batean, beste iskina batean patata egozi horiek, eta hori arraiak balio zuen, denentzako, arrautzestatuko arrai bat, lupia izatean bazan horrelako txakolierara esnegainak inindako saltza bat ere balio zuen horretarako, arre guztitzako. Nik pasan hauen, bi edo hiru da, erresuma batuan jaten, nire familixak beti itzen zaben lagungarri bezala, da guarnizio bezala, beti itzen zaben asenario egozia eta brokoli egozia. Beti? Baskari danadarako, oza, baskaltzeko eta afaltzeko. Eta bukatunen ja, gorrotu dotolan brokoli egozixa, beti gustatzen gara laban edo kurruskari edo grasixa apurtxo batekin, ze, bueno, aspertu nintzen hori jatiakin egixe esan. Zen nahi zuzatea, baina oso tipikoa da. Ilarrak, asenarioa, brokolia, horrek egozixakoran aldamenean gainera, egozitxa, latakoak, baina nahi esan gaur egun latakoak hori oraindik saldu egiten da. Ilarrak eta asenarioak egozita potoan, nik onartzen dut batzutan,
ensaladilla rusiarra egiteko, azkarra aldera joan da, horako poto bat autokaranan beti izaten duana, eta azkenean inbar duana da bakarrik patata egosi, gero horako lata bat hartu, ireki, eta hor doaz, hilarrak eta zenarioak. Prop, botatzen diot, eta oso komodoa dira, eta guarnizio moduan, ari batentzako, salteatzen dituzu baratxuri eta olio pixkatekin, eta goxua dago, egunero jateko, ez mesedez. Dena bezala. Baliabideak eta beti esatzen dut eguna, ez? Azkenean, eskura ukitzeko kontserba honak, saltza gauzak prestatutak, bizitza erresteko. Hementxe, saltza proventzala, listo, patatik geratzen jake denboratxo bat, beraz, utzi guzue patata bukatzen, labekua ibebai emondotzagu 5 minutu gehiagoa, kolora purtsu bat hartzeko, eta segitxuan egon gora bueltan, platera prestaukina. Mentxe patata frikitxuak ja, ein ja, eta goxuak. Beti, patata beti goxuak. Eta laberanoia, milanesa, napolitana erara, ia zelan dauen hementxik, honek bezalako itxura. Honen ez tozu atara, baratxuri atalak horrek horretzi berdi, gero jateko zukaldaria, horre dietzako ia gozoena. Eskontu zornoia, hornoia. Txe itxura. Ene. Txe itxura. Zaukeratuko bat, txikitsua igual. Txikia zeatik. Minimalista. Hau igual razinoko izango da bat, ez? Honek bauka... Bai. Hombre, bi esen itxun bi behintzat ez, argi dau. Bat eta erdi patatakin joan da. Eta ero lehengo bajan badozu. Hemen ez dago itxura, baina Europara juten bada han plater bakarra jaten dute hartu, eta plater bakarra. Plater bakarra bada bi. Besterik ez bada, eta postre bat izango bazan, orduen bai bi. Baina lehengo plater batekin guk hemen jaten dugu moduan, da ero postrea tartean badago. Hola xe nahiko, ez da? Hola, nahiko, bai. Pasako jaratxo txikitxo bat, eta orduan patatak eina dauz, eta gehitxuko zau gure, saltza proventzala edo olio proventzala hauen joguna, berakatzakin, limoi birrindurakin, eta belar usaintxuekin, ze goxua. Katzapurtxe bat, eta listo. Ia kortatzen zen lekudanen inguruan. Hau da gure milanesa, napolitanera patata proventzalekin. Bai. Arrasateko batekin jak. Arrasateko batekin da, Argentinan armatu zena. Hori da, bost. Eta eguako batek jango dagoela. Bai, eguako batek ere. Eta, eta gozutako batek, hernaniar batek, igeldoko batek, deustuko batek, astigarragakoa ez, oin dietan jarri zaigu. Bai. Eta, horako gauza euskal, etxiontan. Dieta gora dietak bera, jango guk. Hau dieta baten barruan egon alda, ez? Goxua. Honek, holan txarrikerixak honek jaten dozu nian da, dana urdaiazpiko gazta eta tomatiakin dana da goxua, ez? Bai, egia esan, hau, xamurra da, oso goxua. Eta patatekin lagunduta bado hobeto. Eta honekin, bigarren errezatara. Oiaz. Eta gaurko bigarren errezeta, arroza labean, mozzarella eta tomatearekin izango da. Hau izango da, azkenean, arroz txuri egin dugu labezperan, sobratu zaigula. Bai. Honekin nire aldugu, arroz entzalada bat, ero nik gaur prestatuko dizuetan errezeta. Oso erreza dela, eta benetan goxua geratzen dela, eta beste aukera bat arroza jateko. Orduan esango zut nola prestatuko du, Bai. Lehenbezi, tipula eta baratxuri erregosten jarriko ditugu, eta tomatea laukitan mosten joango gara. Behin erdi erregozita kipula, tomatea gehitu, 5 minutuz erregosten utzi, eta horra, arroza botako dugu egozita, eta gero oreganoarekin onduko dugu. Gero hau labeko erretiloat oliotan margotu, bertan sartu, ondo zapaldu, eta gainean xerraka jarriko diogu, tomatea eta mozzarella xerrak. Laberatu olio txorrota batekin, 200 gradutara 10-15 minutuz, eta kanpora atartzen duenean albaka osto batzuekin lagunduta zerbitzatu. Orduan, Eintzazu proba, benetan goxua eratzen dela, eta, arroza egia da gure etxean txuria egiten dudanean.
desente egiten dut beti, eta beti sobratzen da, eta gero bi egunetara ero berriro jaten dugu. Beraz, errezeta hau erabiltzen du, zuk eitxik. Eta hau, errezeta hau egin dut, eta gustatu zen. Eta txiki bezala gustatu zitzaien, handiari bebai, lehen esan duguna. Egia esan gure etxeko gehien dena, ia dena gustatzen zaie, baina, bueno. Hori gozada da. Bitxi, orduan, nik egin doi askua tomate eta gaztakin, da zuk, arroza tomate eta gaztakin. Gaur, tomate eta gaztiakin doi arrozea. Eta lehen, Patrik zer esan dut, tomate eta gaztarekin dana dela? Goxua. Orduan, ezin da, zer atarako da gaixi? Errez? Ezin da. Berak atzatal bat, tipula bat osorik, txikituta, eta hauek erregozten. Da bien bitartean, konserbako. Olako, tomate batzuk, egin esan, ni bakizu hemen, sasoi estanean ez eizki gustatzen olako tomateak eta erabiltzea, baina errezeta hontan, bai doala olako tomate latakoak ez dira ondo geratzen. Da, orda, bueno, eskuragarri ditugun esanek, zapore aldetik ez dira izango berdinak, baina, bueno, bai itxeko arrozarik konjungo dana tomatea latako erabiliko dut, baina gero gainetik, freskua edo oingo erabiliko. Oso ondo. Bueno, ba, erregozten. Honek Michelin izar bat irabazeko zauen edo ez, errezeta honekin zabalduko zaren jatetxia, baina, ez dut uste. Zu bakizu zedien Michelin giltzak. Izarrak baina giltzak. Zerbait entzun dut, baina hotelen munduan ero ez dute hori sartu nahi. Hori da, Michelin gidak, ontxe beti danik jatetxiek eta baloratze ditu izarren arabera, eta ontxe hotelekin sartu da. Orduan, zailkatu ditu 5.000 hotel aukeratu ditu. Munduan zehar. Munduan zehar. Eta horrei bandotza, giltza desberdinak, horrek irizpide batzuk neurtzen ditu. Eta horren arabera, imaginatzen dut, izarren bezala izango dela 3 giltza, 2 giltza, giltza bat. Eta bost giltzetakoa izango zen gorengoa, esan dezagun? Bai, horrebe, hotelek betianik auki izan daue izarrak. Bai. Ez, ontxe giltzak, aukitzeko aukeria, izango daue. Eta horretarako, 5 irizpide, holan, ondo inbe itxuste. Hori Michelin giltzak irabazteko. Lehenengo izango da, esperientzia lokala aportatzia. Hau da, igual ez bakarrik han loitzen geratzea daia, baizik eta ez dakit, imaginatzen dute, hau da, enik imaginatzen dutena. Ero Michelingoak hor bazaudete, ideia moduan hartu aldu zuen. Esperientzia lokala zelan aldotzu eman hotel batek, bazkenean, zu gozaltzen basabitz eta bertako, ez dakit, arrautzak, igual, ondoko baserrikuek izetie, edo, ez dakit, holan tur on batzuk, gida bertako gidanak, eta ez? Inguru ondo saltzea, ez? Ez izatea bakarrik non loen baizik, eta, ez? Lekuak ime lotura aukitzia, ez? Azkenean, holako ebidie. Gero, arkitektura eta barne diseinua bebai, zainduta egotia da apartikoa izatea. Zerrek bebai, biztan bebai ondo itxen dago, ez da? Zuk hotel bat ikusten dozunean, da, izaten bada, ez dakit, garbixa dotoria, politxa horrek itxen dago, ez dakit. Erosotasunean, ez da asko igartzen, ze koltsoia berdina igual izango da, baina... Patri, janareko moduan, begietatik sartzen dena normalean, gero ahotik sartzea behar xabe izaten da. Gero, 3. irizpidea izaten da, zerbitzua, zerbitzuan kalitatea, koherentzia, zelan tratatzen dotzuen, zerbitzuan, hurbiltasuna. 4. izango zen, hotelaren individualtasun maila, nik honekin, ez dakit segure dauen esan, individualtasun mailak. Ez dakit, pentsatzen dut lan, igual, originala edo izatia. Individualtasuna, igual pentsatzen dut hori. Zehose berezixa aukitzea, ez, berorrek bertak. Eta 5. izango zen prezixua. Hau da, prezixua bebai, ona izatea. Eta Michelin ontan sartzea zer da? Zerbait atarako du, ero hemendik, ero nolatan, ez? Karo, hori da, webgune bat, eta zuk webgunean sartzen zarenean, eta erreserba itxen dozunean, webgune horren bitartez, horrek komisioa eruten dago, Orduan, eurege... Zu sartzen za ez Michelin gidan, pum! Sartzen za hor, zerrenda hortan, eta hotel hau, itxura hona doka, ematen diete, 5 giltz, beto, reserva, eta beraiek ematen dizute aukera, beraien gunetik egitea, eta orduan, krin, eta erongo daue, hortan normalian, Nikolako erreserbakin eta lan itxen hauenean, turismoan lan hauenean, 20% eramaten daue batzu bai, Bai? Bai, pila bada. Ostra, 20% asko da, irutzeze pila. 10%tik 20% doia. Eta bai, batzuk nik ezagutu naben bat, nik eurekin enauen hila, baina batek 25 eskatzen zauen. Claro, eta eurek ezagutuko diete hotelei, guk zuetaz publizidadea ingo du, zuetaz hitz egingo dugu. Bai, eta azkenean, olako bilatzaileek ematen dut zuena da,
zure hotela ezagutzera eman, ze. Bai. Gaur egun, egisa da zelan hartzen ditugu hotelak. Interneten bidez, baina askotan bilatzaile haundien bitxartez. Ez gara, danik askotan bitxu, bakitu zeitzen duten, hori deskubritu nauenetik. Nik presixotan da asko bai fijatzen az, baina askotan ikusten dut eta ez dakit. Ontxe, Fuerteventuran egon nazen, Urtarrien egon nintzela. Ikusten dut hotel bat, bilatzaile horreitatik, haundi horreitatik, eta gero hoteleko webgunera sartzen naz, eta presixo bardinan bada, webgunean hartzen dut, ze 100% euretako dala. Hori da. Orduan, horretako bai, eta hotel txikisak dienean, ez dakit, imaginau, lagunekin soia zela olako etxe rural batera. Bilatzaile haundi batetik erreserbatzia baino, ikusi, ia dauen eskuragarria este buru horretarako, baina deitxu hotelera bertan edo etxe ruralera ze holan izango da 100% eurendako. Eta hor zuk aurkitu dituz ezberdintasuna, hau da, bilatzailean garestia izatea hoteleko webgunean baino? Bai, hori bai. Bai, Bai. Garesti xagoa eta merkiagoa, tokau jat, orduan resixua bai, bueno, behitxu inbedia. Vale, tomatea bertara bota dugu, gatza, tomate pixkat gehiago, eta orain oreganoa botako dugu, oregano lehorrako jarakada bat, eta hau pixkat, hemen, utziko du, 4-5 minutu solan erregosten, eta gero arroza, egozia daukaguna, bertara. Bien bitartean, junguna izmosten, mozzarella eta tomatea xerratan, ze hau gero junguna zagartarta bat izango gazta moduan, ez? Hau, igurtziko du, olio txorrota batekin, horrela, gero, ze ez dugu nahi itxastea, eta ingo diguna da, gero, hau, honekin nazita hemen sartu, eta gainean jungo da gazta eta tomatea xaflatan jarrita, bata aurrena tartekatuz, eta honekin labera jungo da. Orduan, jungo naizena da, boixe, tomate hauek eta mozzarella gazta, lehen patrik ere bilurren baina, kasu honetan, eta dana kosinauta dauenez, tomate gordinez, baina dana kosinauta dauenez, izango da labian bakarrik apurtxo bat? 15 minutu ero bai, tomatea baina ditu kosinatzea. Orduan, 15 minutu ero beharko ditu honek labian. Ez da tartaleta atzo inuena badezalako, dena kosinatu eta bakarrik gorritzea nahi nuena. Ez da bakarrik gainerra baizik eta... Ez, hemen kosinatu tomatea pixka kosinatu imara. Orduan, hemen trukoa izan daiteke, tomatea oso fin mostea, orduan askarra goingo zaigu, eta horrekin lortzen du, hori, askartasuna, baina presa handigirik espadaukagu, mortzu horrela, eta gero, hemen ni bai utziko nuke, 20 minutu ero holan pixka gehiago, ze holan, izkinetan arroza eta pixka txigortu ingo da. Orduan, oinarrian ere, hori ez da, interesgarria dela uste dut. Holan karamelizatua purtxo bat, purruskari, gorritxuta... Sokarrate zaigu geratuko, baina bai, beste ikutu batekin. Tomar, hemen, arroza, egozia, indut etxean iten duan moduan, hartu dut, baratxu hori atal batekin lehenengo salteatu dut, pixkat, gero, urarekin, saldarekin beharrean, urarekin busti, eta, hoxea, 18 minutu bitartean, egozten utzi, gero tapa jarri eta pausatzen. Hau, oin, ja, bota diogula, piper beltza, gatza, eta oreganoa... Hola, xebe arrautza frikitxu batekin. Horrela, ningu arazoik ez. Horrela goxo-goxua. Arroza tomateakin, Patri, beti da goxua. Hoi moduna da, oin. Horrela. Krip. Pastelo bat izango basan moduan. Pastelo bat moduan izango zen, eta hau ondo zanpatu behar da. Eta gaur egun egitxan labak eta zenbat funtzio daukien, ez? Pillo! Osea, da, pasada bat. Nik nire txien lehen daukan labia, zaukan goitxik, betik, eta goitxik eta betik, 3 modu. Gaur ja elektronikoak honen dienak. Honen daukea, grilla. Desizosteko sistema. Bai, aizearekin, aize barik. Gero, ontxe, niri beti deitxo ez da atentzinua honek zera, pirolisiak. Eta pentsatzen hauen horrek garbitxu txezotzela... Da, dena berak iten daula bakarrik. Ez, ez. Ez. Ez da horan, ez? Iken da, kriston temperaturan dana kiskali, eta eroan hautza eta geratzen da, eta hori azkenian, trapua ero zerbait pasa behar da beti, bai ero bai. Ze, bera bakarrik, ez daude ipotz batzuk, pirolisian ez dira ipotz batzuk agertzen beraie bakarrik. Ez tozu pirolisia pizten eta bapatian nolan laba geratzen gatzu berrixa izango basan moruen. Ez, iten da, jartzen da oso temperatura altuan, oso altuan, dana kiskali iten du,
Eta gero hartu, eta gero egiten duena da, nola, zukin behar duzuena, horko errautzak, dana errautz bilakatzen du, eta errautz horiek hartu, eta imar dituzuna, jendu, garbitu imar dituzu. Baina garbitu. Nik gure badauka pirolizia pein erabildu nuen, desan, arrapazak. Gehiago ez hauzio. Bueno, utzi guzue, honi holandana bildu, olio txorrota da, gatza eta piper beltza, eta labera, 200-220 gradutan, 15-20 minutu. Eta gero, gatoz, hau jaten. Ja. Bueno, mantendu nik da. irauko duen, Holan berua dauela, nik uste hau, oin mosten duanean bako zingo duen, ez? Bueno, bestela bakizu. Hola, ni hobetitxeko igual bi arrautz hartuta geratuko santrinku haua, baina. Deituko digu, dekonstruzioa. Hori da. Arroz, tomate eta mozzarella. Ze ona. Dekonstruzioa deituko diogu. Igual irauten du, Patri? Aiet. Konfiantza. Bueno. Forma unai nion eman, iruki bat denuen naiz, irukiak... Enaiz ni... Irukizalea? Irukizalea. Txon, albaka? Albaka ustu bat. Bueno, mutil... Minimalismoa bakizu zedan? Saus neska. Holantxik. Arrazoi dauka. Arroz entxalada. Ez, hemen daukazue, gure arroz, tomate eta gazta entzalada, mozzarella. Ja, zehatzagoak izateko. Ja, mozzarella da jonda ba espada. Arroza badauka tomatieta. Bai, ez? Tara. Bitu, hartu albaka ostotxo bat. Harreko izu torbe bai. Eskerrik asko. Ni besta ostotxo bat niretzako. Oso goxua. Bai. Bitxu lan soberak inagaukitzen dozue arroz egoz izanako lan txurixanak. Bai. Ideia, bikaina. Hori da, lehen parmako gazta gaineti bota diot. Berez, imarzana arrozan nasketari parmako gazta gota. Baina, bueno, dena toki berdina doa, goxua eratzen da, eta honekin bukatzen dugu gaurkoa. Bihar gehiago.